Prozesu ekonomikoa, behin eta berriro errepikatzen diren giza ekintzen multzoa da. Prozesu ekonomikoa eratzen duten giza ekintzak, garapen baldintza jakinenpean igaro diren garai historiko batzuetan, modu berezian errepikatzen dira. Giza ekintzen arteko harreman eredu orokorra egon badago ere, giza ekintza batzuen eta besteen artean etengabe izaten diren harremanak sailkatu egin daitezke. Behin eta berriro errepikatzen diren giza ekintzen arteko harremanak dira, hain zuzen ere, ekonomia legeak. Ikus ditzagun adibide batzuk. Eskaintza, prezio jakin baten truke, merkatuko eskariari erantzuteko prestatzen diren ondasun eta zerbitzuen multzoa da. Oro har, produktu gehienentzat, eskaintza, merkatuak ezartzen duen prezioaren arabera eta zentzu berean aldatzen da. Hau da, prezioak gora egiten duenean, eskaintzak ere gora egin ohi du. Dena dela, badira salbuespenak. Batzuetan, prezioek behera egin arren, eskaintzak gora egiten du, diru sarreren kopurua mantentzearren. Eskaria, kontsumitzaileek oro har, produktuak edo ondasunak eskuratzeko duten joeraren neurria da. Hauek dira, besteak beste, eskariaren gain eragina duten faktoreak. Produktuaren prezioa, ordezko produktuak, kontsumitzailearen errenta, kontsumitzailearen lehentasunak eta espekulazioa. Eskariaren oinarrizko legeak dioenez, produktuaren, kantitatearen eta prezioen arteko erlazioa alderantzizkoa da, gainerako faktoreak aldatu gabe gelditzen badira. Produktu kantitatea gora egiten badu, prezioak behera egingo du, eta alderantziz. Produktuen prezio aldaketak bi eratako efektuak eragin ditzake. Errenta efektua alde batetik eta ordezkatze efektua bestetik. Ikus ditzagun banan-banan. Errenta efektuaren arabera, prezioak behera egiten badu, kontsumitzailearen errenta handitu egiten da. Eta ondorioz, produktu merkeen eskariak behera egiten du eta garestiagoak diren beste batzuenak gora. Ordezkatze efektuaren arabera berriz, orain merkeagoa den produktuaren eskariak gora egiten du, eta garestiagoak diren ordezko produktuenak behera. Eskaintza eskarien legea, produktu edo zerbitzu baten eskaintza volumena eta beroren eskaria orekatzen dituen prezioa ezartzen duen ekonomi legea da. Aipatu ditugun lege hauek denak objektiboak dira, baldintza ezagunetan errepikatzen direlako. Hori bai, euren izaera estatistikoa da. Hau da, lege hauek antzematen dira, hainbat baldintza betetzen badira. Bestela ez. Izaera estatistikoa duen zientzia orok bezala, ekonomia legeek ere joerak eta probabilitateak adierazten dituzte.
eta behin eta berriro errepikatzen diren eta neurgarriak diren gertakarietan oinarritzen dira. Ekonomia legeek beraz izaera estatistikoa daukate, probabilitate legeak dira. Horretan datza hain zuzen ere, ekonomia legeen eta naturzientzien artean dagoen ezberdintasuna. Naturzientzietako edozein proposizio zientifiko era honetan ager daiteke. Honelako baldintzetan efektu hau gertatuko da. Ekonomian berriz, honela esan beharko genuke. Honelako baldintzetan izango bagina baliteke efektu hau gertatzea. Ekonomia legeak matematikaren bitartez adierazten edo adieraz daitezkeen arren, ez dugu pentsatu behar beti adierazi bezala betetzen direnik, ez. Dagoeneko, esan dugu, ekonomia gizarte sistema bakoitzean eta garai historiko bakoitzean modu batean garatzen dela. Horregatik, ekonomia legeen unibertsaltasunari eta orokortasunari espazioak eta denborak jartzen diete muga. Beno, adiskideak, hauxe izan da dena gaurkoz. Ongi pasa eta hurrengo arte.